Biodibertsitatea munduan dagoen bizitza guztia da. Lurrean bizi diren izaki bizidun, mikroorganismo, landare, animalia, habitat eta ekosistemen aniztasun eta aldakortasun izugarria. Hori dena eta gehiago da biodibertsitatea. Inguru horretan bizi diren izakiek ere osatzen dutelako. Eta Busturia zeo zer bada, biodibertsitatea da. Busturia biodibertsitatea da, mota guztietakoa. Bai kulturala, bai auzoei begira, bai dekugun landaretzei begira, bai jenti begira be bai. Orduen, jenti dator hori ikustera. Faltan jaku, modu antolatu batez eitzi, eta honek 10 bitartekoak. Horregaitik, herri askok Busturia pasabide huts bezala ezagutzen dutela iritzita, udalak Busturia barrutik ezagutu egitasmoa jarri du martxan, herriak duen aniztasuna ezagutzeko helburuarekin. Helburu bat dekogu udal honek eta da Busturi barrutik ezagutzea. Orduen, horretan gauz murgilduta, eta 3 fasetan garatu gure dugu. Lehenengoz, lurraldea ezagutu. Bertokoak eta kanpokoak. Bigarrena izango zen ondarea ezagutu. Eta 3. izango zen pertsonak eta artistak eta dekoguzen hainbeste herri zen ezagutu. Proiektu horren baitan, Urdaibaiko ibilbide megalitikoa luzatzeari ekin zion orain dela 3 urte Busturiako udalak. Lan horretan, Agiri Arkeologia Kultura Elkartea izan du bidaia lagun. Lanak behin bukatuta horren guztiaren emaitza erakutsi nahi izan dute, eta horretarako mendi martxa antolatu zuten. Martxa, Agiri taldeko kiden eskutik egin ahal izan zuten bertaratu zirenek. Hiru urtetan zehar joan diren lan horrek eitzen, eta gaur egun, ikusi dozuen moduen hortik ibilaldian zehar, badauz, berreskuratuta, aztertuta, berriro tapatuta, ondatu ez daitezen, eta hor dekogu patrimonio megalitiko bat. Bigarren gauzia izango zen, patrimonio hori zelan ezagutzera mon. Eta nola honek elementu guztize beti dauz kordal batzuen eta ibilbide batzuen artien pentsatu dugu. Honek elementuek ibilbide bat izen bidabe. Urdaibaiko ibilbide megalitikoa. Eta badugu ja, horixe ibilbidea, hemen adierazten dana, 2 ibilbide, bata katilotxukoa eta bestea soilubeko zera. 3. pausue da ezagutzera mon, eta zelan ibilbideak eitzeko modurik onena mendi martxa bat antolatzea. Antolatu den mendi martxan bezala, baina da azalpenak emoteko gelditzen gara sarritxetan, eta orduen ondo dago ze jente ez dekona oitxurerik ibiltzeko mendian eta hori, gelditzen gara sarritan eta danok batera joateko eta azalpenak entzuteko, oso ondo dago hori. Askoetiko arkeologi talde bagia. Orduan hartu eman auskeu Agiriko tanagin. Bai hemen bertan ibiliga induzketa batzuten, behare etorri da gure induzketa batzuten, eta inbitazio bat hartu genuen, behatik, nola mendibuelta bat izango zen, Urdaibe inguruko trikuarri eta ikustea, ez da? Eta, etorri inga, egualdi honatok gauzagu eta oso guztain dugu eltia, ez da? 5 geldialdi egin zituzten bidean, Urkidiko tumulua ikusi zuten lehenengo. Eta Soilubeko iturria trikuarria gero. Bermeo eta Busturi arteko lurretara helduta,
Megalitikoa ez zen, baina interes handia duen Tribiz buruko astarnategia ezagutzeko aukera izan zuten parte hartzaileek. Erromatarren garaiko nekropolia da, eta berreskuratzeko lanetan ari dira oraindik. Aztarnak eta gero holan sementerizoak, dolmenak, trikuarrizek eta ez dakit gauze aspaldiko gauze asko. Bai. Eta ez ginen soilue aldeu ez genuen zautzeu, menir aurre ez genuen zautzen, ez da nekropolis horire ez genuen zautzen, da, bueno, interesgarria. Berri, zerbait ikustenin berria, interesgarria. Enekien eta harrituta nago benetan, beste harri bat berton hemen. Oso interesgarria benetan, eta gero amaiera, Busturiko udaletxekin mondozkun amaiketakoa edo amaiera, borobil, egun borobil, eta zuekin oso ondo. Urdaibaien bihotzien eta deko ikuspegi guztize, osea, landa atlantiarra, artadi kantauriarra, itxasadarra, padurak, eske da, goza da bat, honelako egun bategaz, nok ez deu disfrutatuko. Disfrutatzekoa da, Busturi disfrutatzekoa da.